baldintzak eskasten ari da. Hala iragarri dute egu berrien ondoren protestak kalera eraman eta herritarrak ere deituko dituztela parte hartzera. Izan ere, Osakidetzaren errealitate gordinaren aurrean negoziatzeko eskatu dute. Adierazi dutenez, mahai sektoriala foro huts bat bihurtu da eta elkarrizketarik ez dagoela ez ezik, Osakidetzako zuzendaritzak jarrera inposatzailea duela ere salatu dute. Aurten bi aldiz utzi dute mahai sektoriala sindikatuek eta Osakidetzako zuzendaritzari eskatu diote lan harremanen kontseiluan biltzeko, baina alferrik izan da. Hala sindikatuek hausnarketa bat bultzatu nahi dute Osakidetzaren gobernantzaren inguruan. Arratsalde-on guztioi, azken aldiz abenduaren 7an bildu ziren Osakidetzako zuzendaritzarekin Gotzone Sagardui osasun sailburua antzela. Sindikatuen arabera Sagarduik ez zuen erakutsi negoziatzeko borondaterik inposaketaren bidean jarraitzeko asmoa baizik. Gauzak horrela, Osakidetzak bizi duen krisia hizpide, Mikel Arruabarrena EAJaren legebiltzarkidea izan du gaur gonbidatu nagusi gisa magazinean, halaxe iritzi dio berak gaiari. Naiz eta baliabide kopurua oso altua den, gure aurrekontu osoaren eren bat Osakidetzara bideratzen dugu, naiz eta baliabideak altuak diren, nik uste hor Jaurlaritzak erantzunkizun zuzena dauka eta baliabideak kudeatu egin behar ditu eta antolakuntza bat ezarri egin behar du ildoak, irizpide nagusiak finkatuz. Hortik aurrera, sindikatuek ere bere papela egiten dute eta errespetagarria da, noski. Itzo kalalaster helduko diogu bueltan gaiari, izan ere bada lehenago aipatzeko lerrobururik. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak erabaki bat hartu du zigor kodaren erreformaren tramite legegilea geratzea. Dena den, ez dirudi legea paper errea izango denik, senatuak bozkatu egingo du, sedizio delitua ezabatzeari eta diru publikoa bidegabe erabiltzaren delitua egokitzeari buruz. Peperen helegite bat arteko, Auzitegi Konstituzionalak atzera bota duen puntua da, auzitegi horretako kideak berritzeko eginkizunaren derrigortasuna ez hartzari buruzkoa. Ez du ezer esan ordea beste bi neurri horien inguruan. Ostegunean da berriz biltzekoa senatua, senatuko mahaia gaur goizean elkartu da eta hango zerbitzu juridikoek azaldu dutenez, helegiterik izan ez duten neurriekin aurrera jarraitza erabaki duten. Batetik, sedizio delitua ezabatzea, Kataluniako gatazkaren desjudizializazioa bultzatzeko, eta bestetik, diru publikoaren erabilera bidegabearen delitua moldatzea. Delitu horretan zigorrak bereizi nahi dituzte, diru publikoarekin aberastu direnen eta irabazi asmorik gabe jokatu dutenen artean. Aldiz, hautatzea dagozkion Espainiako Auzitegi Konstituzionaleko bi magistratuen izendapenaz eztabaidatzeko eta horiek bozkatzeko ezohiko osoko bilkura bat egitekoa da gaur Espainiako botere judizialaren kontseilu nagusia arratsaldeko 5etan. Organo horretako kide kontserbadoreen hautagaiak Cesar Tolosa kontserbadorea eta Pablo Lucas progresista dira eta progresistak Jose Manuel Bandres proposatzekoak dira. Hau da, bi blokeen arteko akordiorik gabe dira saioa egitekoak. Bada Auzitegi Konstituzionalak hartutako erabakia baloratzeko agerraldia egin du goizenetan Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduk Kongresuan duen bozeramaileak adierazi duenez, oso larria da Auzitegi Konstituzionalak gehiengo oso onartutako lege baten bozketa galarazi izana. Deitoratu du gainera ultraeskuin politiko, mediatiko eta judizialak ez duela onartzen herritarren borondatea eta gehitu badela garaia aparatuak behingoz garbitzeko eta demokratizazio sakonaren alde egiteko entzun. Estatu honetan ez dela existitzen botereen banaketa, Espainiako demokrazia kalitate eskasekoa dela eta 78ko erregimenaren zutabeak bere horretan jarraitzen dutela. Da garaian aparatu horiek behingoz garbitzeko eta estatu honek behar duen demokratizazio sakonaren alde pausoak emateko. Ezkerreko gehiengo parlamentarioa errespetarazteko ordua da eta horregatik espero dugu indar demokratiko guztiak prest egotea Kongresuan ordezkatutako gehiengo sozialaren aurkako erasoari irmo erantzuteko.
Ekonomia arlora salto legealdiaren amaieran lan egiteko gutxieneko soldata batez besteko soldataren 60% izateko mugarria hitzartu zuten PSOEk eta Unidas Podemosek gobernu akordioan. Bide horretan, Espainiako Lan Ministerioaren buruak Yolanda Díazek 2023an gutxieneko soldata igotzeko proposamenak plazaratu ditu, aditu talde baten laguntzaz. Igoera apalena 4,6koa litzateke eta handiena 8,8koa 1.056 eta 1.082 eurorainoko igoerak dira horiek, 1.000 eurokoa baita gutxieneko soldata gordina 2022an 14 ordainsaritan. Tarteko beste bi igoera ere proposatu dituzte 5,4 eta 6,6. Orain Díazen ministerioak sindikatuekin eta enpresaburuekin negoziatu beharko du igoera. Asteazkenean honetan izango klarik lehen bilera. Hala ere, Espainiako gobernuaren barruan badira desadostasunak. Lan ministerioak pentsioen igoerarekin parekatu nahi zuen gutxieneko soldataren igoeran 8,8 alegia. Ekonomia eta Ogasun ministerioek igoera apalagoa eskatzen dute eta horregatik proposamena ez dute babestu izendatutako aditu guztiek. 9 babestu dute, baina beste bik ez, aipatutako ministerioek izendatutakoek hain zuzen. Bestadetik azken 6 hilekoan 12 bilera egin behar izan dituzte Europako Batasuneko energia ministroek gasari gehienezko prezio bat jarri ahal izateko. Azkenean 180 eurokoa izango da muga hori, Europako batzordeak proposatutako 275 euroren oso azpitik eta haren beste baldintzak gogor batzuk leunduta. Hori bai batzordeak bere esku izango du muga etetean, ikusiko balu hornidura arazoak sortzen ari dela. Errusiak haserre erantzun gehienezko prezioari merkatuko prezioen osaketaren bortxaketa bat dela eta onartezina dela esan du Kremlineko bozeramaileak eta agindu du haren aurkako erantzun bat prestatuko duela. Azken urteetan Europar Batasuneko gobernuek gehien eztabaidatu dituzten gaietako bat izan da gasaren prezioaren hain zuzen ere. Bi talde egon dira batetik, gehiengoan Frantzia, Italia eta Espainia buru zituztela eskatuz gasaren prezioari muga bat jartzea familien, enpresen eta erakunde publikoen kontuetan eragiten ari den zuloa arintzeko. Eta bestetik, Alemania eta haren ohiko aliatuak halako esku hartze bat egiteak hornidura arazoak ekar zitzakeela ohartaraziz. Argudiatzen zutenez, Europar Batasunak gasik gabe geratzeko arriskua dakar, gas kargamenduak merkatuko prezioak ordaintzeko prest zeuden lekuetara joan zitezkeelako. Asiara batez ere, hala mugaren aldeko iritzia aldareaziko ez duela ikusita, Alemaniak akordioaren aldeko botoa eman du azkenean eta abstenitu egin dira Austria eta Herbehereak. Aurrago boto bakarra izan da Hungariarena. Eta nazioartetik datozen berriekin jarraiki espezien desagertze azkartua galarazteko asmoarekin COP15 nazio batuen erakundaren natur aniztasunari buruzko goi bileran adostu duten planetaren 30% kontserbatzea. Azken 2 asteetan Montrealen egindako biltzarrean parte hartu duten ia 200 herrialdek akordio hori lortu dute goizaldean. Ameriketako Estatu Batuek ez dute ordea ituna sinatu. Adostutakoaren arabera bereziki garrantzitsua diren ekosistemak babestuko dituzte. Herrialdeek 8 urteko epea dute helburu horri dagozkion neurriak hartzeko. Hori bai, ez dute zigorrik ezarri, konpromisoak betetzen ez dituztenentzat. Azken xedea da 2050erako etenda egotea, orain arriskuan dauden espezien galera, baita egungo desagertze tasa globala 10 aldiz apalagoa izatea ere. Mundu osoko 3.000 zientzialariren ikerketa batek ohartarazi duenez, izaki bizidunen espezien 10% desagertuta egongo dira mende amaierarako neurririk hartu ezean. Lur planeta dinosauroen desagertzetik izan den espezie galerarik handienean da, askok 6. espezie desagertzen masibotzat jo duten prozesuan.
Ordea osatu eta 10 egun baizik ez du iraun aldaketarik gabe Dina Boluarte Peruko presidentaren gobernuak herrialdea murgilduta dagoen krisi politikoan gobernua berregituratzea erabaki du eta 3 ministeriori eragingo die aldaketak horiek horrela. Pedro Angulo lehen ministroak kargu gabetu du Boluartek hartu duen erabakia zintzatu da Angulo eta adierazi du beharrezkotzat jotzen dituen neurriak har ditzakela. Hala arrazoia eta babesa eman dio Boluarteren erabakiari. Tentsio politiko piztian nahi zuzen ere Perun eta Boluartek esan du gobernuak neurri egokiak hartu dituela liskarrei aurre egiteko. Segurtasun indarrek negargasa erabili dezatela ezarri dute eta ez berdigoiak nahiz eta sare sozialetan aurkakoa erakusten duten bideoak zabaldu diren. Asier Las Euskal Herriko Unibertsitateko zientzia politikoen irakasleak egin du egoeraren analisia gurean. Edozein kasutan, hautatu bezain Laister lehenengo impeachment prozesua martxan jarri zuten, eta horrek adierazten duna da, hasiera-hasieratik estatu kolpe bat emateko borondatea zegoela. Eta estatu kolpe hori, eta Castilloren kontrako jazarpen horren atzetik dagoena da, mezu bat bidaltzea Peruko gehiengo pobre eta indigenari. Esatea nolabait ere da, ez zaitezte saiatu beste behin ere, presidentetzara iristen. Ze Castillok ez zuen munduko beste zer egin boterean. Baina badirudi, indigena bat, edo nekazalgunetako maisu batek presidentetza hartzea, Limako elite politiko eta ekonomikoentzat jasangaitza zala. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko gurera bueltan, futboleko emakumezkoen euskal selekzioak Mendizorrotzan hartuko du Txileko astearte honetan arratsaldeko 7:00. Juanjo Arregi euskal selekzioko hautatzailea. Txile talde oso ona da, eta partido gogorra, baina, Txile jokatu ondo, Copa Amerikan klasifikatu da aurreko urtean, eta, ekipo ona. Bada, astearteko lerroburuak aipatuta heldu diezaigun eguneko argazkiari Donostialdeko esi erakunde sanitario integratuan izandako 2 kargugabetzeek sortutako krisia normalizazio bidean dago. Gotzone Sagardui Jaurlaritzako osasun sailburuak atzo adierazi zuenez Eusko Legebiltzarreko osasun batzordean agerraldia egin zuen atzo Sagarduik. Berak abendu hasieran Donostialdeko esian sortutako polemika isten saiatu zen, baina kargugabetzeen inguruan xehetasun berririk eman gabe aurrez esandakoak berretsi, baino ez zituen egin. Batetik azpimarratu zuen Osakidetza sare bat dela eta ikuspegi ezberdinak egon daitezken arren, uneren batean irizpideak bateratu eta finkatu behar direla, eta hor kokatu zituen Donostia ospitaleko 2 zerbitzu buruen kargugabetzeak. Bestetik, argitu zuen Donostialdeko esiko zerbitzu buruek eta Osakidetzako zuzendaritzak egindako bileraren helburua izan dela, arazoei eta proposamenei elkarrizketa bidez heltzea. Izan ere, Sagarduiren esanetan Donostia ospitaleko osasun profesionalak egiten ari diren aldarrikapenak batatoz Osakidetzak dituen aldarrikapen nagusiekin. Sagarduiren azalpenak ez diren aski izan oposizioko taldeen iritzi zordea, Euskal Herria Bilduk, Elkarrekin Podemosik, PP Ciudadanosek eta Voxek sailburuari aurpegiratu zioten argibiderik ez ematea zerbitzu buruen kargugabetzeen atzean dauden arrazoien inguruan. Oposizioko taldeek 1000 modutan egin zioten galdera bera Sagarduiri, baina hark ez zien erantzun. Harremanak eta kudeaketak normalizatzeko esparru horretan dira Osakidetzako zuzendaritza nagusiak gaur hasten dituen elkarrizketak. Eta baita zerbitzuburuekin, baina baita bertan dauden beste erdi mailako karguekin ezagutu ahal izateko. Eskatzen dutena, aldarrikapenak egin dituztena, baina baita ere beste profesionalek eskatzen dutena. Elkarrizketek beraien bidea izango dute eta uste dut beraien bidea egiten ere utzi behar diogula. Adostasunak eta ezberdintasunak izango dira bide horretan.
baina normaltasunerako bidea jarrita dagoela pentsatzen dut. Bestalde, Urkullu lehendakariak ere Osakidetzako krisia otan izan zuen atzo EITB bat Katari eta Euskadi Irratiari eskainitako elkarrizketan aitortu zuen komunikazio arazoak egon direla barne egituran eta autokritikarako presta agertu zen. Hala ere, ziurtatu zuen ez dutela zerbitzurik leku aldatuko Donostia ospitaletik, ez da privatizatuko ere eta osasun arreta bermatuta dagoela. Egian autokritikaren batzuk egin beharrekoak dira, batez ere barne komunikazioari begira, bestetik ere pentsatuz zer nolako tentsionamendua dagoen osasun sistemen inguruan Europar Batasunean hain zuzen ere eta Espainiar Estatuan, ze egoeratan bizi dugun lehen arretaren zerbitzua eta profesionalen gabezia, guzti horrek ere giro bat sortzen du eta ez da bakarrika Donostiako zian edo ezian bizi izan duguna edo bizitzen ari garena, baita beste zerbitzu batzuen aldaketaren proposamenaren inguruan ere bizi izan egin dugu. Eta aipatu dugu lerroguretan ere konstituzionalaren erreforma ez, baina gainontzeko neurriak bozkatu egingo dituzte senatuan, hala Kongresuko mailak erabaki du aurrera jarraitza zigor kodaren erreformak biltzen zituen beste bi neurriekin, sedizio delitua ezabatzea eta diru publikoa bidegabe erabiltzaren delitua egokitzea. Gauzak horrela, presazko adierazpen instituzional batean Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak esan du, gobernu Espainiarrak men egiten diola utzitei konstituzionalak astelen gauean hartutako erabakiari eta gehitu du Espainiako gobernuak konstituzionalean bertan eta botere judizialean kontseilu nagusian dauden blokeoen aurkako neurriak abiatuko dituela. Halaber, ohartarazi egin du legea errespetatu behar duela demokraziak. El gobierno, como no puede ser de otra manera, aunque no compartamos la decisión, acatamos la resolución adoptada ayer por la actual mayoría conservadora del Tribunal Constitucional. Y también, conforme a la ley, conforme a la Constitución, el Gobierno adoptará cuantas medidas sean precisas para poner fin al injustificable bloqueo del Poder Judicial y del Tribunal Constitucional, y en consecuencia, para que sea respetada la Constitución y la voluntad popular expresada en las elecciones generales del año 2019. Konstituzionalaren bueltako azkenak ala, Iñigo Duriz kazetariak egin du gurean egoeraren analisia adi. Koalizio gobernuaren bazkide askok uste dute atzo erabakitakoak ez duela bertan bera utzi behar kasu honetan senatuan tramitazioan dagoen lege hori, beraz desobedientzarantz jotzeko eskatu dute, baino bai Sánchez presidenteak eta baita Kongresuko eta Senatuko presidentek argi utzi dute bere gain hartuko dutela konstituzionalak hartutako erabaki hau eta ez dutela ezer egingo legez kanpo, edo behintzat konstituzionalak ezarritako irizpide horren aparte, ez? 94 urte zituela astelehen honetan hilda Jesusa Arostegi Beraza, Josean Lasa zenaren ama 1993an semea baitu torturatu eta hil zutenetik gerra zikinaren ikur bizia izan da Arostegi, bai urteroko oroimen ekitaldietan, bai 1999 urtean, Madrilen eginiko epaiketan, bai eta diputatu hautatu gisa ere. 1996 urtean gertatu zen azken hau gerra zikinaren errealitatea, Madrilen ikusarazteko asmoz Begoña Galdeano, Xabier Galdeano zenaren alaba, eta Jesusa Arostegi Kongresurako zerrendaren lehenengo bi tokietan kokatu zituen herri batasunak, eta biak hautatuak izan ziren ordurako semearen eta Josi Zabalaren hilketak argitzeko urratz nagusia emana zen. 1995ean Alakanten identifikatu zituzten beren gorpuzkiak 10 urte lehenagotik gorputegi batean abandonaturik zeudela Intxaurrondoko Guardia Zibilek irailostean bertako toki galdu batean lurperatu zituzten. Auzitegi nazionalean presente egon zen Enrique Rodríguez Galindo eta gainerako Guardia Zibilak epaitu eta zigortu zituztenean eta antzeko egoera latz eta mingarri gehiago jasan behar izan zituen
Arostegik urte horietan. Haren aldeko elizkizunak asteazken honetan egingo dira, Tolosako Santa Maria elizan arratsaldeko 7:00. Hilden une honetan batzuk gogora ekarri dutenez, oraindik ez dira Jose Arostegi anaiaren gorpuzkiak aurkitu 1937 urtean desagerrarazi ondoren. Bestaldetik indarkeriaren 4 biktimak babesa eman diote sarek urtarriaren 7 antolatu duen manifestazioari. Rosa Rodero eta 1993an hildako Joseba Goikoetxea ertzaintzako buruaren alarguna, 2010an Guardia Zibilak torturatu egin zuen Unai Romano eta Ibon Garate zeinen anaia Ruben Garate autoistripuz hil zen 2000ko otsailean Alkalameko espetxean preso bat bisitatzetik zetorrela. Era berean Asun Lasak Galek 1993an hildako Josean Lasaren arrebak bat egin du gainerako biktimen adierazpenekin. Batez ere bi eskakizun plazaratu dituzte biktimek alde batetik uste dute aitortzeko eta laguntza emateko neurriak aplikatu behar zaizkiela indarkeria guztien biktimein, salbuespenik egin gabe. Haien ustez indarkeria jakin batek eragindako mina ez da beste batek eragindakoa baino handiagoa edo txikiagoa. Beste aldetik 4 biktimek uste dute euskal presoen auziak konponbide justu eta legezkoa behar duela. Hala urtarriaren 7 goizean, sarek topaketa bat egingo du Bilboko Euskalduna jauregian indarkeria pairatutako zenbait biktimaren artean. Eta euskal presoez atortxurrok jaialdiko antolakuntza aseta agertu da, larunbatean Atarrabian ospatu zen jaialdiak izan zuen harrerarekin eta mezu garbia helarazi du ondokoa dioena. Gertu gaude prest denak etxeratzeko. Pozik egindako lanarekin eta pozik emaitzarekin ere, azken finean beti aipatzen dugu gure helburua dispertsioaren aurka milaka lagun elkartzea da, babes bai emozionala, bai babes ekonomiko bat lortzeko, eta uste dut bi helburuak lortu genituela. Orain arteko bidea ez da inertziak edo denborak egin duen bide bat izan, ez da besterik gabe gertatu den zerbait. Gaur egungo goran baldin bagaude, bada lan asko egin delako. Eta falta den pauso hori emango badugu, hau da, behingoz bukatuko badugu presoen aferarekin, behingoz konponduko badugu, konpontzeko dagoen hau, jendeari esker izango da. Gainera, dozena bat presondegitan espetxeraturik diren 170 gora euskal presoek gutumana jasoko dute hurrengo egunotan, Irlandatik datorrena hain zuzen ere. Ohi bezala lagun irlandarrek bidali dizkiete, ahalik eta Gabon garaia zoriontsuena opa eginez, eta 2023a emankorra izateko gogoa helaraziz. Elkartasun ekimena da urtero errepikatzen dena. My name is Pat Sheehan. I'm a Sinn Féin MLA, former political prisoner and hunger striker. Tonight the Belfast Basque Solidarity Committee are sending off Christmas and New Year solidarity greeting cards to every Basque political prisoner, as they do every year. Currently there are still 173 Basque political prisoners in prisons in Spain, France and in the Basque country. While we welcome the winding down of the decades-old, deliberate, inhumane policy of dispersal endured by many prisoners and their families, we are still very concerned at the fact that there are still 173 Basque political prisoners so many years into a peace process. The Spanish authorities are still dragging their feet on many elements of the peace process. They must deliver on the prisoners' issue, and they should do it now. In Ireland, we all know that the Basque political prisoners have spent unprecedented periods of imprisonment throughout Spain and France, and in many cases as far away as North Africa and the Canary Islands. Considerable numbers of them spending more than 30 years in prison. Peace in the Basque country must mean the release of the Basque political prisoners. Gora, Euskal Presoak, Elkartasuna, Belfastatik.
Ekonomia arlora salto ekoizleak jokoz kanpo daude janari katearen joko arauetan, enba nekazarien sindikatuak ohartarazi duenez, haren barruan jarduten duten hainbat ekoizlek agerraldia egin zuten atzo goizan Donostian, beren produktuei ezartzen zaizkien gehienezko marginak salatzeko eta horiek apaldu ditzatela eskatzeko. Produktu batzuetan salmentak 10-12 jaitsi direla zehaztu zuten. Azaldu zutenez, margina horiek marka propioa duten produktuei eragiten diete eta nabarmen apalagoak dira marka zurikoetan. Produktu bera modu batera edo bestera merkaturatuz gero, merkeago saltzen da marka zurikoa beraz. Hala salatu zuten saltokiek bertakotasunaren propaganda egiten duten arren, helburutzat errentagarritasuna dutela eta ez dutela bertako markako produktuen alde egiten. Horregatik marginak neurrira ekartzeko eskatu zieten banaketa kateei eta saltokiei, baserritarrek beren ekoizpen gastuak estal ditzaten. Ordea Pepsikoko langileak bai zuzendaritzak iragarritako kaleratzeak salatzeko protesta dinamika batean murgildu dira adi. Estatu mailan 550 langile kaleratuko direla iragarri du Pepsikoko zuzendaritzak eta multinazionalak zehaztu du horietako 37 Araban izango direla. 15 Etxaberri Ibina lantegian eta beste 22 Miñanon. Horrez gain, salmentako sektorean aurreikusitako kaleratzeek Araban zer nolako eragina izango duten ez dute argitu. Enpresako zuzendaritzak planteatutako kaleratze horien guztien aurka gertu dira Arabako plantillaren eta enpresaren gehiengoa. Langileek diotenez, ez dago arrazoirik jendea kaleratzeko. Izan ere azpimarratu dutenez, 2022ko produkzioa historiako altuenetarikoa izan da. Alde batetik, enpresan, Etxabarri Binan kasu honetan 15 pertsona kaleratu nahi ditu, noiz eta izaten ditugun zifrak, errekor zifrak diren, bai produkzioan eta baita etekinetan ere, ez dela inor sobratzen Pepsin, ez dela inor sobratzen, eta beste nolabaiteko neurriak adostu behar direla kaleratzeak ez direnak, eta azkenik Etxabarri Binari eragiten dioten edonolako neurriek, Etxabarri Binan negoziatuak izan behar direla, bertan aukeratuak izan diren lan ordezkariek. Gauzak horrela asteburu honetan bildu dira Etxabarri Binako lantegian, eta antolatu dituzte Gasteizen Andra Maria Azuriaren plazan mobilizazioak kaleratzeak salatzeko. Siemens Energik Gamesaren 93% kontrolatzen du, dagoeneko erosteko eskaintza publikoak 78 hasiko onarpena lortu ondoren eta burtsatik ateratzeko prestatzen ari da. Bien bitartean, Siemens Energik Siemens Gamesa osoa erosteko egindako eskaintza publikoa auzitara eramango du akziodun minoritario batek uste duelako Alemaniako taldeak akzioa erosteko eskainitako prezioa ez dela bidezkoa. Bada Gamesaren akzioak erosteko eskaintza publikoaren barruan, Siemens Energy Group taldeak iragarri zuen kaleratze gehiago egingo zituela. Eta testuinguru horretan gaurkoan protesta egin dute langileek, ELA Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak dituta Sarrigurengo plantaren atarian. Puy Remirez dela sindikatuko Industria Federazioko kidea. Aste batez usatu da mai enplegua, naskatuta gaude, badiara matzagu murrizketa prozesu asko gure sorbaldetan, eta argi utzi dute Siemens Energy berriz ere honera etortzen denean, ez dutela deskartatzen edo kaleratze gehiago eta gure lan baldintzak ere ukitzea. Orduan, zentzu horretan berriz ere ozen esaten diegu langileak, Siemens Gamesako langileak egonkortasuna eskatzen dugula, etorkizuna eta gure lan baldintzak mantentzeko borrokatuko dugula. Bestaldetik Arabako kontratu berrien 91% industria sektorekoak dira. Araba lurralde industriala da eta horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, Eustaten datuen arabera, barne produktu gordinaren 30,5% industrian ekoizten da. Hala ere, enpresen arabera kontratatzeko arazoak dituzte, bestak beste, espezializazio eta esperientzia gabezeagatik Nerea Garzia. Diario Noticias de Álava egunkariak argitaratutako datuen arabera,
Arabako kontratu berrien 181 industria sektorekoak dira. Sektore horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, lurraldeko barne produkto gordinaren 30% baino gehiago industriatik dator. Euskadiko portzentai handiena da hain zuzen ere. Arabako enpresek lehenesten dute ekoizpen, muntaia eta mantentze saileko langileak kontratatzea. Horien atzetik ingeniaritzako, merkataritzako eta marketingeko langileak lehenesten dituzte. Euskadiko datuek egoera bera islatzen dute. Izan ere, industria sektorea lehenengo 5 familia profesionalen artean kokatzen da. Confebaskek iragarritako datuen arabera. Lehenengoa da mekanika, jarraian enpresen kudeaketa eta administrazioa, elektrizitatea eta elektronika, instalazio eta mantentze lanak, eta azkenik informatika eta komunikazioa. Hala ere, enpresek sektore honetako langileak behar izan arren, hainbat zailtasun dituzte kontratatzeko momentuan. Hori dio Arabako enpresen 84,3%. Diotenez, langile horien artean espezializazio eta esperientzia falta da arazo nagusiena. Gainera, espezializazio eta esperientzia faltaren arazoa Euskadi osoan zabaltzen da. Ez da soilik Arabako enpresen zailtasun bat. EAEko enpresen 60% baino gehiagok baieztatzen du profil egokiena aurkitzea zaila dela arrazoi horrengatik. Eta bukatzeko kiroletara salto, aipatu dugu Euskal Selekzioak Mendizorrotzan hartuko du Txileko homologoa aste honetan arratsaldeko 7:00. Emakumezkoen Euskal Selekzioak aste arte honetan Mendizorrotzan hartuko du Txilekoa. Urtebete eta erdi baino gehiago pasa da Euskal Selekzioak jokatu zuen azken partidatik, 2021ko apiriletik hain zuzen ere. Azkeneko txapelketan Venezuelaren aurka garaipena lortu zuen, eta Argentinaren kontra berdin du. Azkenean International Women's Cup txapelketa eskuratu zuen Euskal Selekzioak. Oraingoan Txile izango du aurkaritza Mendizorrotzako zelaian. Juanjo Arregi hautatzaile berriak dioenez, talde on baten aurka jokatuko dute. Txile talde oso ona da, eta partido gogorra, baina, Txile jokatu ondo, Copa Amerikan klasifikatua aurreko urtean, eta, ekipo ona. Presidente bezala beti defendatu dut ofizialtasuna lortzeko zelai askotan jokatu behar dugula aldi berean. Guri gaur orkesten dugun honetan jokatzea dagokigu. Euskal Selekzio ofiziala nahi dugu, eta hori aldarrizkatzeko gure modua izango da partida. Partida honetan estreinatuko da hautatzaile berria. Arregi Urnietan jaio zen eta zenbait euskal talde zuzendu ditu, Reala eta Urnieta besteak beste. Gainera beste mailako Euskal Selekzioko taldeak ere zuzendu ditu. Partida honetarako 18 jokalari deitu ditu. Realeko 5 jokalarik, Osasunako 4, Atletikeko 3, Alabeseko 2, Eibarreko 2 eta Granadako eta Levanteko futbolari banak osatzen dute deialdia. Eta honekin astearteko berriak aipatuta iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan Mikel Arrua Barana EIOTaren legebiltzarkidari lehenxago eginiko elkarrezketarekin agurtuko zaituztegu, Osakidetzak bizi duen krisia izpide eta horrelan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. Kaixo! Nafarroa saioko aurreko denboraldietan, Lesaka eta Bera ezagutu dituzue Bortzirietako 2 herri, baina Bortziriak bortz dira. Eta gaurkoan Etxalarre ezagutuko dugu. Guazen! Patxiku, egunon, Bortziritako Etxalarren gaude. Baina Etxalarren non konkretuki? Hementxe, Etxalar erdi-erdian. Erdi-erdian. Hementxe parkatu dugu. Lainoak urez betetzen diren bitartean, egoa izarekin batera badoaz, argi izpi bortitz bat.
Oso berezia da, hemengo usategitako historia, kondaira, usuak harrapatzeko eragatik, ez? Bai, hori da. Hemen da, Iberiar Penintsula guztian, leku bakarra, sareekin usuak harrapatzen direnak, inolako armarik erabili gabe, eta gainera, hori, 600 urte baino gehiagoko tradizio bat urtez urte mantendu. Xanti, zurekin bildu naiz, garai batean, zure lanbide ere bazelako hemen inguruan ibiltzea. Bai. Lanbide esanen dugu edo? Bai, gau lana. Sentitu nahi dudan amodioa, aurriolaz bihurtu arte, ene buran dauden hitz margotuak, eskutiz bate. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea erekiko diogu, tarretarako gaurkoan gurekin daukagu Mikel Larrua Barrena, Aiotaren legebiltzarkidea, eguerdion. Eguerdion. Ongetorri Amaika telebistara. Donostiako ospitaleko esiko kargua betzeek zerezana ematen jarraitzen dute. Zergaitik uste duzu ekarri duela inzoka luzea? Bueno, azken denboretan nahiko bolo-bolo dabiz Osakidetzan inguruko kontuak, ezta? Mediotan da presentzia handia daukate, bai Donostialdeko osiarekin zerikusia daukatenak, baita ere Basurtoko kardiologia zerbitzuarekin zerikusia daukatenak, eta egin batean, ia esango nuke gauza naturala dela, ezta? Osakidetzan 31.000 pertsonek lan egiten dute egunero, erkidegoko biztanle guztiak hartatzen ditu Osakidetzak, eta beraz, egin batean lan gatazkak egotea, eta horrelako gauzak gertatzea, ia esango nuke naturala izango litzakela, ezta? Donostialdeko kasuan, osian bi zuzendari kargu gabetu dituzte, bi zuzendariak nolabait esateko, nahiz eta medikuak diren, kargu politikoak dira, edo, esan digun Osakidetzak eta Osasun Sailak jarritako pertsonak ziren, eta beraz, Gotzone Sagardui sailburuak azaldu duen bezala, ematen du Osakidetzak mantentzen zituen ildo nagusiekin bat esatoztela, eta horrek nolabaiteko arrabotsa sortu du, ondoren bertako mediko batzuek plazaratu dituztelako hainbat gauza. Atzo Osakidetzako zuzendaria egon zen Donostin, goiz guztiko bilera bat izan zen, eta uste dut urtarrilean ere deitua dagoela bilera berri bat, beraz lehendakariak aipatu zuen bezala, elkarrizketa bidea abian da, zabalik dago, eta hurrengo asteetan ikusiko dugu, segurazki nola lasaitzen diren apuraturak. Aipatu duzu atzokoan Gotzone Sagardui Osasun Sailburuak emandako azalpen horiek Eusko Legebiltzarrean, baina oposizioak ez ditu asetu, azalpen horiek esaten dute ez direla nahikoak, zein iritzi duzu honekiko? Azalpenak nik entzun ditut, eta, de hecho, nik eman dudan azalpen hau berau izan zen, Gotzone Sagarduik Legebiltzarrean eman zituenak. Gotzone, ia sailburu moduan, Osasun sailburu moduan, astean, ia esango nuke birritan dagoela Legebiltzarrean, bai batzordeetan, bai prentza horrak emoten, bai Gobernu Kontseiluaren ostean ematen den prentza horrean, bai plenotan, konstantemente dabil azalpenak emoten, ia egunero esango nuke. Hortik aurrera, ulertzen dut oposizioaren papela ere hori dela, ez da apur bat kontrola egin, eta gobernua desgastatu bide batez, ez da? Dena den, badadioenik Donostialdeko esitik haratago doan zerbait dela, gertatutakoa, horregatik arrabotsa hain handia izan dela, Osasun Saila, osasun publikoa desegiten ari dela. Hori ze egozten diote sistematikoki, bai sindikatuek eta oposizioko taldeek? Bai, bi kritika egoten dira normalean, ez da bata da murrizketena eta bestea da privatizazioena. Eta ez dira zuzenak gure ustetan, Murrizketari dagokionez, 10 urtetatik ona, urtero egin du gora Osakidetzaren aurrekontuak. De hecho, urtero eskintzen diogu Osakidetzari diru kopuru errekor bat. Konparazio bat egitaldera, ondela 10 urte, 3,2 milioi euroko aurrekontua zaukan Osakidetzak, eta datorren urtean aurrekontu ere begira 4,6koa ikusten dugu. Hau da, 3,2tik 4,6 milioi milioietara. Inflazioa baino harago
igo da, gehitu zaio Osakidetzari aurrekontua urterik urte. Beraz, murrizketarik ez dago, hori datu objektiboa da. Eta bigarrena, privatizazioan inguruan ez digute probarik emoten. Ez dakit nik bai gogoratzen dut, pasadan legegintzaldian, behin Podemosek bendin makina baten kasua ekarri zuela, agian jantoki batena, baina dinot kudeaketa publikoa da, kudeaketa publikoa jarraituko du izaten, ez dugu beste erkidego batzutan bezala hitzarmenik egiten adibidez ospitaleen kudeaketa publiko-pribatu izateko, gurean dena da publikoa, eta hori da Jaurlaritzak agertu duen asmoa, etorkizunean publikotik joateko, kudeaketa publikotik joateko. Baina esaterako lehen arretaren egoera ez da okertu azken urteotan? Bai, dudabarik. Covid-a ere pasatu dugu. Gaur 2000 langile daude etxean, bajan, ez? Dinot, zailtasunak badagoz, badakigu ere, pediatria eta familia medikuak ere merkatuan gutxi daudela, ez? Baina hori ez da bakarrik gure erkidegoko arazo bat, estatu guztian gertatzen da, eta Europako herri askotan ere gertatzen da, eta horri nik uste dut Europa mailatik, eta baita ere gure eskumenen aldetik saiatu behar garela erantzun bat emoten, ez da, Euskal gizartea gero eta nagusiagoa da, adinaren aldetik, gero eta zaharragoa gara, eta hori arrakasta bat da, baina kudeatzen jakin behar den arrakasta bat da, ez da, baliabideak bai, eta baita ere behar ditugu profesionalak eduki. Urtero, espezialitate kopurua Ministerio de Sanidadek finkatzen dau. Espainiako gobernuak finkatzen dau, urtero zenbat mediku espezializatu aldiren. Eta prospekzioa urteetako proiektzio hori txarto egiten bada, 10-20 urteko proiektzio hori txarto egiten bada, eta behar baino ikasle gutxiago baditugu, adibidez pediatrian edo adibidez mediku familietan, zer gertatzen da? Gero 15 urtetan, 20 urtetan gabezia dagoela, ez da? Da, apurat hori gertatzen zaio gure osasun publikoari. Baina badinot faktore asko daude, ez da hori bakarrik, baina hori da nagusietako bat. Baita ere, sakondu behar dugu, eta hor gizartean ere, gizarte guztiak dauka erantzunkizun bat, ez? Pediatria eta familia medikuak apurua prestigiatzen, ez? Ez daikun pentsatu bakarrik, umei mokoak kentzeko dagozala, baizik eta, oso beharrezkoa diren espezialitateak dira eta prestigiatu egin behar ditugu, bai lan baldintzen aldetik, Jaurlaritzak publiko egin du lan baldintzak hobetu egin zaizkiela, soldataren aldetik, eta baita ere gizartearen prestigioaren aldetik hor ere denon artean saiatu behar gara, arazo hau ez da bakarrik gurea. Bien bitartean dena den sindikatuak protestara itzuliko dira, ostegun honetarako deitu dituzte protestak, eta esan dute agian Gabonen ostean ere kaleak hartuko dituztela berriro ere, osasun sistema publikoaren alde egiteko. Diotenez gainera sindikatuek eta agintariek osatzen duten mahai sektorial horrek fruituak ez dituelako eman azken hilabeteotan. Bai, nik uste dut gobernuaren lana dela elkarrizketa zintzoa eta kontinu eukitea bai sindikatuekin eta bai oro har langileekin. Hortik aurrera, antolakuntzari dagokionez, nik uste dut hor Jaurlaritzak baduela eskumen zuzen bat baliabideak antolatzeko eta finkatzeko zentro erreferentea zein izan behar duen, azken finean, nahiz eta baliabide kopurua oso altua den, gure aurrekontu osoaren eren bat Osakidetzara bideratzen dugu, nahiz eta baliabideak altuak diren, nik uste hor Jaurlaritzak erantzunkizun zuzena duka eta baliabideak kudeatu egin behar ditu eta antolakuntza bat ezarri egin behar du hildoak, irizpide nagusiak finkatuz. Hortik aurrera, sindikatuek ere bere papela egiten dute eta errespetagarria da, noski. Aurrekontuak aipatu dituzula datorren astean, onartuko dira datorren urtekoak. Azkenean ez da lortu oposizioaren babesik, zer gertatu da? Aurrekontuen negoziaketan nik esango nuke oso testu inguruko kontua dela, ezta? Beti oso kontutan eduki behar da, alderdi bakoitzak ze behar dituen. Azkenengo 5 urteetan Jaurlaritzak adostu ditu lehenengo PPrekin, ondoren Podemosekin eta pasaren urtean Bildurekin. Beraz nik uste dut, adosteko gogoa eta jarrera eduki duela Jaurlaritzak. Hortik aurrera, hauteskundeak datoz, maiatzean hauteskunde udal eta foru hauteskundeak ditugu,
urte bukaeran segurazki Espainikoak egongo dira, beraz, agian testu ingurua esen errezena adostasunak edukitzeko. Nik Azpiazu entzun dut, Ogasun sailburua entzun dut esanez jarrera onarekin azaldu dela Jaurlaritza, diru kopuru dexente handiak jarri dituela negoziaketan aurrera egiteko, baina, badinot, testu inguru kontu ere bada. Egoera sozial eta ekonomikoari aurre egiteko moduko aurrekontuak dira? Nik uste baietz, uneko 6 hasiko dira. Indarra jartzen da Osakidetzan, indarra jartzen da garapen ekonomikoan, hezkuntzan ere, nik uste du baiet 10 eurotatik 8 politika sozialetara bideratzen da, oso aurrekontu nik esango nuke sozialak ditugula, eta bide horretan sakondu bestarik ez du egiten. Epatu bezala ez, aurrekontu proiektua etzen nahi handia iaz, eta hala ere oposizioaren jarrera oso bestelakoa izan zen, ez? Bai, hori, testu inguruak asko azaltzen du, ez? Testu ingurua da, hemen klabea. Aurrekontuak oso lege politikoak dira, urte bukaeran eztabaidatzen dira, eta zifretatik haratago, ez dakit, argazki bat eskaintzen du, ez? Zeozeren isla momentu honetan agian gobernua EH Bilduren ondoan, edo gobernua Podemosen ondoan, edo PPren ondoan egote argazki berean, agian 3 alderdi hauentzako esen guztiz egokia, ez da? Besteak beste eskatzen zuten oposizioatik zerga reformari heltzea. Aurrekontuen testu ingurua da, testu inguru egokia hori lantzeko? Eskumena juntena da, lurralde historiko bakoitzarena da. Zergak ez ditu Jaurlaritzak edo Eusko Legebiltzarrak antolatzen edo esartzen. Bai egiten du koordinazio lan bat, harmonizazioa deitzen zaiona, zergak lurralde historiko diferenteetan oso diferenteak izan ez daitezen, eta gure arteko kompetentzia, ez dakit nola esan, insanoa ero ez bultzatzeko, baina eskumena lurralde historikoena da, eta bai, datorren urtean, eztabaida hori mahai gainean egongo da, lehendakariak ere esan du, azterketa bat egin beharko da, orain dela 2 urte ezarri zen zerga sistemarena, eta guztiz naturala iruditzen zait, alderdi bakoitzak bere tesietara ekartzea eztabaida, baina badinot, ebaluatu egingo da, hurrengo urteko hasieran, eta hortik aurrera ezarriko dira, guk gura ditugun, onak iruditzen zaizkigun zergak, beti kontutan izan da, helburua zein den. Helburua da, guk ditugun aurrekontu sozialei aurri egin, eta bai osasunean, bai hezkuntzan, nahikotasuna eduki, nahikotasun finantzieroa eduki. Hori da helburua. Gaiz aldatuta, hezkuntza legearen zirriborroak ere arrabotsa sortu du azken hilabeteotan. Kontrakotasun ugari sortu dira eta baita greba egunak izan dira tartean, zer deritzozu? Begira, nik hezkuntza legea oso hurbiletik jarraitu izan dut, legebiltzarrean urte terdi daramagulako hori lantzen, ez da, ponentzia bat sortu zen, eta hortik 100 pertsona, literalki, 100 pertsona pasa ziren, gero oinarrien adostasun bat eduki genuen, EAJ, PSE, Podemos eta Bilduk sinatu zuten, eta hori oinarri hartuta, orain gobernuak hartu duen enkargua da, lege bat aurkeztea legebiltzarrari. Oraindik ez du egin bukatzen dabil, lege hori bukatzen dabil, 2-3 hilabetetan aurkeztuko dugu legebiltzarrari, eta horregatik Bildarratz sailburuak, hezkuntza sailburuak sorpresa sartu zuen greba, sindikatuen greba, eta izendatu zuen greba preventibo bezala, ez da? Eta sorpresa niri normal egibitzen zait, oraindik ez daukagu testurik, eta nik uste oraindik ez dela momentua grebak egiteko. Itxaron deigun, apurtxo bat, gobernuak testua aurkeztu, eta behin artikuluak mahai gainean ditugula, bakoitzak eukingo du bere posizionamentua. Guk saietuko gara, kasu honetan EH Bildu eta Podemos akordioaren barruan edukitzen, izan be, nik uste dut orokorrean, batez ere EH Bildurekin, eredua konpartitu egiten dugula. Dena den egiten den kritika da zirriborroaren gainekoa, ez da? Ez daten dutelako hezkuntza itunean adostutako hori ez dela guztiz islatzen, lausotu dela nolabait bertan itunean adostutako hori zirriborroan, eta horrek kezka sortu du, ez da ulergarria hori? Bai, ulergarria da, noski. Kontua da, oraindik ez dagoela aurkeztuta, oraindik sindikatuak haiek jarri duten alegazioak ez daude erantzun da, hau da, oraindik
denbora dauka gobernuak, epean dago gobernua, eskakizun horiek legean zirriborro horretan sartzeko, eta horregatik zioen hezkuntza sailburuak greba preventibo bat dela itxaron digun, gobernuak eskakizun horiek oraindik ere testuan barnebildu aldituelako. Hezkuntza legeaz gain dena den, hezkuntza arautzeko beste hainbat kontu dekretu bidez ere egiten ari dira, eta hezkuntza eragileek hori ere kritikatu dute. Zergaitik hartu da bide hori ere? Nik legintzaldi honetan ikuste dut gobernua hezkuntza eremuan batez ere, ez dakit prozesu luzeago eta partizipatiboagorik dagoan munduan, baina ordu asko eskaini zaizkio elkarrizketari, oposizioarekin elkarrizketari, eta adostasunak ere lortzen ari gara, nahi dugulako hezkuntza eredu konpartitu bat oposizioarekin, eta beraz nik uste lortuko dugula, lortuko dugu adostasun bat, konpartitzen dugulako eredua, ez da, oain erronka handia daukagu, etorkinak ere gurean gero eta porzentai altuagoan daukagu, eta nahi dugu eskola inklusibo bat, anitza, eta baliabidez ondo hornituta. Nik uste dut hori konpartituta ez dugula arazorik edukiko datorren urteari begira lege bat adosteko, seguru nago. Hasieran dena den aurreikusitako epe horiek nola daude? Hori 2 hilabetetan gobernuak legea aurkeztuko du legebiltzarrean, eta hortik aurrera, eztabaida izango da apur bat, taldeek gura duten bezala, hor batzordean eztabaidatuko da, artikuluz artikulu, hor beharrezkoa izango da alderdien arteko elkarlan estua, jadanik badagoena, hori uztartu egingo da, gure aldetik ere uztartu egingo dugu, eta espero dugun konsensus ataratzea legea, oso lege importante izango da. Beste lege bati buruz ere galdetuko dizugu, hori da Euskal Kirol legea, hau batez onartu dena Eusko Legebiltzarrean, zer ekarriko du honek? Oso lege teknikoa da, aldaketa oso aldaketa teknikoa da, nazioartean dopinaren kasuan asko aldatzen dira, denbora gutxiro aldatzen dira, mugak eta bar, eta hori gurera ekarri behar genuen, hori eguneratu egin dugu, eta beraz, adostasunarekin atara dugu, bai. Bestalde, Aiotak entzunez eraiki dinamikari amaiera eman berri dio, etorkizunari begirako 10 konpromiso hartu ditu gainera alderdiak, zeintzuk izango dira lehentasun horiek? Bai, atzo egon ginen Euskalduna Jauregian, representazio nahiko zabal bat egon zen alderdiarena eta bai gizartearena bai. Nik uste dut EAJak 127 urte ditu, alderdi nagusitxoa da, ezta? Eta nik uste dut, iraganean doai bat auki dugula, eta da, gizartea irakurtzen jagin izan dugula, ezta? Eta kalea entzuten. Eta nik uste esfortzu hori egunero egin behar dela, gauzak harin aldatzen direlako baita kalean ere, eta alderdiak esfortzu hori egin du, herri-herri, nik ere parte hartu du, militante soil moduan, jendearekin elkarrizketatu, eta galdera bat egin, batzutan zaila dena, nola ikusten duzu Eusko Alderdi Jeltzalea, ez da? Eta hor erantzunak bakoitzak bereak eman du, eta hortik eratorrita, 10 neurri, denak ez dakizkite buruz, baina demokrazia alderdia gizarteari zabaldu, demokrazia mantendu eta zaindu gure herrian, eta apur bat batzuk agenda 2030 agendan datozenak, ez da, etorkinei begira, aldaketa klimatikoari begira, berdintasun gizon eta emakumeen arteko berdintasunari begira, hor utzi ditugu azkenean, gure inguruan dabiltzaten pertsonek gomendatu edo eskatu digutena, ez da? Azaldozunez, prozesu honetan zehar entzun duzu ez, herritarrek esan beharrekoa, herritarren iritzia, zenolako iritzia dute Aiotaren gainean? Orokorrean esango nuke ona, bai eskatzen digute, humiltasunez aritzeko, eta horretan saiatzen gara, eskatu digute ere metaforikoki korbata gutxiago eta kamiseta gehiago, eta hori ez da bakarrik jaskera kontua, ez da jarrera kontua. Eta humiltasun horretatik, entzun ditugu esan digutenak, eta esan digute bentan sinesteko, ez da? Mezuak igorri eta igortzen ditugun mezuak barneratzeko eta sinesteko, eta nik uste oso ondo batera da, beti dago ondo entzutea, ez? Batez diferentea den jentea.
Alor politiko zari garela ere Inigo Urkullu lehendakariak hamarkada bat bete du makargua lehendabiziko sartu zuenetik. Nolakoa izan da hamarkada hau? Bueno, beraz izan 2008ko krisiaren ostean, oso epoka konbulso baten, gero COVID etorri izan, eta azken hilabeteotan Ukrainiako inbazioa bizi izan dugu, eta horrekin energiaren kostuaren igoera eta inflazio bortitza. Bueno, bere filosofia eta askotan errepikatzen du, eta Jaurlaritzarena ere baden filosofia da auzolanean aritzea, adostasunak bilatzea, lehen komentatu dizut aurrekontuetan hiru alderdi nagusiekin eduki dugula adostasuna, azkenengo 5 urteetan, eta orokorrean, bueno, nik uste identifikarriak direla 10 urte hauetan, nik esango nuke kudeaketa ona eta seriotasuna, ezta, auzolan horren barnean. Eguneko beste albiste bat ere aipatu behar dugu, Madriletik datorrena, hori izan da Auzitegi Konstituzionalak zigor kodearen erreformaren tramitazioa geldiarazi duela. Zer gelditu da agerian honen ondotik? Agerian gelditu da PP-ren aldarrikapen politikoak edo aldarrikapen politikoi men egin diela Auzitegi Konstituzionaleko kideak, edo behintzat kide kontserbadoreak, eta guretzako hau gauza guztiz onartezina da. Ezin dugu onartu epaitegitatik politika egitea, gainera alderdi baten eskakizunei men eginda, hain modu evidentean, ezta? Eta gainera harrigarria da, ze normalean Auzitegi Konstituzionalak hilabeteak eta urteak hartzen ditu bere ebazpenak egiteko, eta kasu honetan apenas egun batzutan erantzun egin dute eta nola gainera, ezta? Bueno, gu ez dakit, saiatu behar gara presioa egiten, izan ere honek min handia egiten dio politikari, eta min handia egiten dio justiziari eta baita demokraziari ere. Izan ere, botere banaketa demokraziaren oinarrian dago, eta saiatu behar gara politika egiten, ze politikaren alternatiba da, ez politika autoritarismoa, beraz, saiatu gaitezen prestigiatzen bai politika eta bai justizia, eta hori hasteko egiten da Auzitegi Gorenean PPk eta PSOek dituzten bokalak edo kideak berriztatu. Orain dela berriztatuz, orain dela 3 urte iraungi zen haien epea, haien agintaldi epea, eta beraz guztiz onartezina da, eta oso min handia egiten dio demokraziari egoera hontan mantentzeak. Sorpresa sartu duzue gertatutakoa edo aurreikusi zitekeen zerbait da Espainiar estatutik? Bueno, oso gauza bortitza izan da. Aurretik ere, bizi izan genuen Euskadin, salbuespen egoera asko egon dira, eta bat izan zen Atutxa Legebiltzarreko presidente zenean, eta mahai guztia auzipetu zituen Auzitegi honek, eta orduan gutxi gora bera ezagutzen dugu, zer diren salbuespen egoerak, hori baino gehiago egon dira urte hauetan, eta beraz, harriduraz, agian bai oso harin eman delako, egun gutxitan ebatzi duelako, eta gainera aurrekari bat ere esartzen duelako. Aurrerantzean edozein parlamentarik senatu edo kongresuan edo edozein parlamentutan martxan dagoen aldaketa legislatibo bat gelditu aldu, epaitegien bitartez, eta horrek aurrekari oso arriskutsua ekartzen digu. Madrilen bertan ere, eskumenen transferentziai buruz ere galdetuko dizugu, zein puntutan dira, izan ere gutxi falta da ez, legealdi hau bukatzeko, 30 eskuduntza bitartean gelditzen dira, nola ikusten duzu egoera? Bueno, hurbilen dagoena da trenbidezaren kompetentzia gurera ekartzea. Eta hona izango litzake, gainontzeko garraio sistemarekin bat egiteko, eta hor sistemak lotzeko, ez da, Renferenak, Euskotren, tranbia, metroarekin, ez da. Bazegoen, eta orain dirudi, teknikoki, trabatxo batzuk daudela, baina, nik konfiantza daukat legintzaldia, Espainiko legintzaldia bukatu horretik, hemen edukiko ditugula. Lehendakariak bitariko batzorde bat eskatu du, kompetentzia hauek ahalik eta arinen ekartzeko, baina, guk jarraituko dugu, batzutan ritmoa gura baino geldoagoa da, baina, jarraituko dugu, oso insistente gara, eta horretan jarraituko dugu, lortu arte. Mikel Arruabarrena, EAJaren legebiltzarkidea, eskerrik asko, gaurkoan, Ameka Telebistara gerturatzeagatik. Zeuri. Hurrengora.
Katja, abentura berriak, zinera, txangoa, misioa, bainua. Katja, zure abentura laguna, elkarren eskutik. Ai, ama, hemen ere badago estaldura? Deitu egingo dit eta astuna baino astunagoa da. Ean ez dagoen? Ene! Orain Euskaltelen estaldura txoko guztietara iristen da. Gainera mugikor tarifa guztiek 5G eta dei mugagabeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Kaixo! Nafarroa saioko aurreko denboraldietan, lesaka eta bera ezagutu dituzue Bortziretako 2 herri, baina Bortziriak bortz dira. Eta gaurkoan, Etxalarre ezagutuko dugu. Guazen! Patxiku, egunon, Bortziretako Etxalarren gaude. Baina Etxalarren non konkretuki? Ba, hementxe, Etxalar erdi-erdian. Erdi-erdian. Bai. Hementxe parkatu dugu. Lainoak urez betetzen diren bitartean, egoa izarekin batera badoaz, argi izpiportitz bere helburu bila eguzkirako. Oso berezia da hemengo usategitako historia, kondaira, usoak harrapatzeko eragatik, ez? Bai, hori da. Hemen da Iberiar Penintsula guztian leku bakarra sareekin usoak harrapatzen direnak inolako armarik erabili gabe eta gainera hori 600 urte baino gehiagoko tradizio bat urtez urte mantendu. Alai zorion txuta tristean. Xanti, zurekin bildu naiz, garai batean zure lanbide ere bazelako hemen inguruan ibiltzea. Bai. Lanbide esanen dugu edo? Bai, gau lana. Sentitu nahi dudan amodioa, aurriolaz bihurtu arte, ene buran dauden hitz margotuak, eskutitz bate. Euskararen Errepublikak badu honezkero lehendakaria zorionekugu. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Maialen Lujaneo Zugazpi. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari, ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi, bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari.
lehendakaria badugu, baina lehendakariak behar du bere zirkoa, ezta? Hori izan da Nafarroarena, eta oraindik ere zapore gozo horrekin segituko dute milaka eta milaka euskal hiritarrek, bai, bertan egon zineten guzti horiek, bai, izan ginen gu ere, ameka bertan zen. Arnanetik. Ni Bizkaitarra naz, baina Arnanetik. Lizarrakoa, atortzutik. Etorri naiz. Eta gustora, Ataundik, Gipuzkoatik. Bai, biok elkarrekin ataundio, bai. Ni Erranetik etorri naiz, ustea. Bueno, ni Iruñatik, atzo ginen pixkot atontzen eta lanak egiten, eta goizetik, eta Iruñetik. Pixkat jarraitu ditut egon ginen Bilbon aurreko saioan, baina ez naiz bereziki zutxua, baina gaur gozatzen ari naiz izugarri. Lehenengo aldia da natorrena finalera, eta oso gustora. Ez naiz bekia. Bakarri finalera. Seitut saio gehiena bai. Etorri finale bakarrik. Aurten, baina beste askotan ibiliga, gehiotan ibiliga. Finalea guia edadetxoate badeu, eta finalea 80. final guztik, baina eki esan lehen hau semifinaleta eta gehiago. Ni neoni aurten telebistatik. Ez denak. Ez, ia gehiena jarraitu ditut, eta, bueno, bikaina izan da txapelketa. Eta guain, uste dut goizin pixkot hotz hasi dela, jende hotz egolako ere bai, eta guain ja berotu dela, eta atxaldia, ja beste arraldoi baden. Zagin, maila oso altuan iruditu zaizkit guztiak eta giroa, eta zagin, oso polita. Bueno, niri gehien gustatu zaila izan da Alaiaren bertsoa, Irribarrearen bertsoa, oso ondo ez dakit, oso polita izan da bertsoa, nola esplikatu duen sexuaren inguruan, baina zaintzatik ere gustatu zait. Bueno, nabarmendu gehien bat 8 nivela, mailea. Eta bueno, bertso momentu puntualak egon die, hauek txarrago, baina, gehien bat ni dezakako nuke 8 mailea hori gaurko dauna. Lehen hau batetik 8 egotezan koskaikoain ez daula. Berdintasun handio 8 artean askota ez dakizu, geho txapela batek jantziko, baina ez da ez besteke intzikian ba. Hoixenik. Gauza beha ez, garai baten igual erresago ikusten zen duen kiniela asmatzea erresagoa zen, aurten ere nitu kiniela noski, baina niretzat pozgarri edana da, hor dauden 8etatik edozeinek idazten badin badu gaur ere, ni enau harrituko. Eta guantxe egin topo baita Oiana Igoranekin, Julio Sotorekin, bikin egon naiz, eta 8 behar dute, baina egon zitezken hor elasai. Eta zoragarrie hoi da, zen maila daun, eta bueno, eta gero giro hau, ez du egunero bizi, orduan, bueno. Gehien zuzeiten ariketa edola azkenekoa izan da, ganbararen ariketa. Interesgarri ditu zait, azkenean bakoitzak ze gaietikan jotzen ikusita, dena gai berdina izan da. Eta hori, interesgarrina hori, azkenekoa. Bueno, nik uste dut, hasieran kostatu zaila igual pixkot sartzera, zen erreixa, eta gero ja behitik gora daudela, eta bakarkakotan egon direla hobekin edo gostatutela gehien, bai. Idea ipez, ez nazaritua eta gustatzen zaizkit bat baino gehiago, sustrai gustatzen zait, Maialen, Alaia oso ondo ere ikusi dut, ez edo nork. Ez naiz aditua eta dena gustatu zaizkit. Bueno, galdera zaila da, baino Maialen. Ne guztu gara bera, amets, eta nik uste goi nahi da, nik ametsen aldea inguruko apustue, baina ikusi behar. Nik erantzun dizut, nik kinilan egin duana mantentzen dut, pentsatzen dut Maialen Lujanbiok irabaziko dola, ni asko postuko nitzeke, baina inungo zurikeri gabe baita esango dizut, Maialenek ez irabazia tio, ametsik irazten baldin bado, Alaiak irazten baldin bado, nerea berak irabazten baldin bado, ni oso gustora, benetan esate dizut. Bueno, niretzako gonak denak, eta, bueno, Erranetik izan da, Maialen gogoke. Bueno, zakit, uste dut Maialen igual dagoela pixkot aurretik, zakit atxaldin nola joango den, igual Maialenek, zakit. Argi dagona da edo nola ere, Maialen eta Messi beste behin ere, lehen lerroan izan ditugula, eta beraz mundu mailako esfera horretan ere eragina izan duela.
Nafarroarenan jokatu den final handi honek oraindik ere zeresan ematen segituko duena zalantzari gabe. Aizue, Eguberri garaia da edo nola ere zer uste zenuten aurtengoan libratuko zinetela, etzen duten espero kolpez kolpetik alako ez dakigu. Eguberri Gabon onak izateko ikusi behar da beti ere kolpez kolpe. Beti ere kolpez kolpe telebistan, sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Humore azidoarekin, humore azidoarekin, barreak beti dituzu gurekin. Barreak beti gurekin, telebistan, sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Hementxe izango gaituzu, hementxe izango gaituzu, 11 piztu orain badakizu. Hori orain badakizu, asteazkenak ondo gorde egizuz. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Gabonak ondo igaro, Gabonak ondo igaro, urte berria ondo hasita oparo. Ondo hasita oparo, hemen gaude, hemen gaude, hemen gaude. Kolpez kolpe, hemen gaude. Kolpez kolpe, beti gaude. Lotxa gutxi daukagu batzutan da hori, Gauza serioak egitea gogoko dugulako eta umore azidoak lan serioa eskatzen duelako besteak beste, etzazue pentsa. Aizue, edonolare, Eguberri giro honetan, aletxo bat jartzeko beharra badago, atzenolako urteak, ez da ez aldapan mardula, azken metroetan urteak utzi diguna, baita geurean ere, bide horretan, aizue, baikorrak diren albisteak ere bai. Badakizue, emakumeak pilotan hasi direla, txapelketak antolatzen, futbolean ere aurten ez da faltako, Eguberritako, emakumezkoen, futbol, partida, Gasteizen, Araban. Emakumezkoen euskal selekzioak aste arte honetan Mendizorrotzan hartuko dut zilekoa. Urtebete eta erdi baino gehiago pasa da euskal selekzioak jokatu zuen azken partidatik, 2021ko apiriletik hain zuzen ere. Azkeneko txapelketan Venezuelaren aurka garaipena lortu zuen, eta Argentinaren kontra berdin du. Azkenean International Women's Cup txapelketa eskuratu zuen euskal selekzioak. Oraingoan Txile izango du aurkaritza Mendizorrotzako zelaian. Juanjo Arregi hautatzaile berriak dioenez, talde on baten aurka jokatuko dute. Txile talde oso ona da, eta partido gogorra, baina, Txile jokatu ondo, Copa Amerikan klasifikatu da aurreko urtean, eta, ekipo ona. Presidente bezala beti defendatu dut ofizialtasuna lortzeko zelai askotan jokatu behar dugula aldi berean. Guri gaur aurkezten dugun honetan jokatzea dagokigu. Euskal selekzio ofiziala nahi dugu, eta hori aldarrizkatzeko gure modua izango da partida.
Partida honetan estreinatuko da hautatzaile berria. Arregi Urnietan jaio zen eta zenbait euskal talde zuzendu ditu, Reala eta Urnieta besteak beste. Gainera beste mailako euskal selekzioko taldeak ere zuzendu ditu. Partida honetarako 18 jokalari deitu ditu. Realeko 5 jokalarik, Osasunako 4, Atletikeko 3, Alabeseko 2, Eibarreko 2 eta Granadako eta Levanteko futbolari banak osatzen dute deialdia. Horixe baietz, emakumeok baita futbolari ere. Araban baina, egunotan, erdi maratoia ikusteko aukera izan dugu, ez da ez makala. Eizue, korrika, lasterka, modan ez ote dago, ez ote dugu denak korrika hasi behar, euskaran alde tarteka bai, baina egunerokoan ere bai. Eizue, ez dakit, ideia txarra ez da. Astea da kontu ez da. Kirola bakarrik ez, bazen egiten Euskal Eskola Publikoak baduela jaia eta datorren jai hori aurkezteko tarte hartu dute beste behin ere. Euskal Eskola Publikoaren 30. Jaia Mungian ospatuko dugu, ekainaren 4ean, beti bezala, ekainaren lehenengo igandean. Oso pozik eta arrogagoz Euskal Eskola Publikoaren urrengo jaia 30. hain zuzen ospatzeko Mungia aukeratua izan dalako. Zalantzabarik guretzako ohore handia da mugimendu oneri babesa emotea eta seguro nago Mungia eta Mungialdea preste egongo dela ekainaren 4ean behar bezalako berotasuna emoteko. Eta egun hori guztion oroimenean geldituko dela jai giro ezin hobean ospatuz. Eskola Publikoaren jaiaren 30. edizioak Legardako eskolaren 50. urteurrenarekin bat egingo du, beraz, aurten ospakizuna bikoitza izango da guretzat. Ekainaren 4ean, zuen zain egongo gara Mungian, publikoa aldarrikatzeko, sare hau osatzen dugunok asko eta asko garela ospatzeko, eta gauza guztien gainetik gure hezkuntza sistema publikoa babestuko dugula argi geratzeko. Jagonda, babestu, zaindu eskola publikoa. Hori izango da, aurtengo jaiaren leloa, pertsonak bihurtu ditugu forma desberdin, eta forma desberdin horiek egiten dute alde batetik eskola publikoa babestu, jagon, beste aldetik defendatu, eta baita ere ospatu. Hiru ideia horrek azpimarratu nahi genituzke. Uste dugu, inoiz baino gehiago, publikoa eta eskola publikoa balorean ipini behar ditugula aurtengo jaian. Eta lehen honen bidez, mezu hori zabaldu nahi dugu. Bai, horixe, Euskara publikoa izan dadin, baita eskolan ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta Nafarroan zer? Nafarroa osoan euskaraz, gurpil gainean, Nafarroa, Amaika Telebista. Kaixo! Nafarroa saioko aurreko denboraldietan, lesaka eta bera ezagutu dituzue Bortzirietako 2 herri, baina Bortziriak bortz dira. Eta gaurkoan, Etxalarre ezagutuko dugu. Guazen! Patxiku, egunon, Bortziritako Etxalarren gaude. Etxalarren non konkretuki? Ba, hementxe, Etxalar erdi-erdian. Erdi-erdian, hementxe parkatu dugu.
Lainoak urez betetzen diren bitartean Negoa izarekin batera badoaz Argi izpiportitz bat Bere helburu bila eguzkirako Oso berezia da hemengo usategitako historia, kondaira, usoak harrapatzeko eragatik, ez? Bai, hori da. Hemen da Iberiar Penintsula guztian leku bakarra sareekin usoak harrapatzen direnak inolako armarik erabili gabe eta gainera hori 600 urte baino gehiagoko tradizio bat urtez urte mantendu. Alai zoriontsuta tristean Xanti, zurekin bildu naiz, garai batean zure lanbide ere bazelako hemen inguruan ibiltzea. Bai. Lanbide esanen dugu edo? Bai, gau lana. Sentitu nahi dudan amodioa Aurriolaz bihurtu arte Hene buran dauden hitz margotuak Anabel Arraizarekin zeinen ederki guazen Nafarroan hainbat toki ezagun berrezagutzera denboraldi berrian murgildua baita Nafar hauei saio, maitatua eta 11 telebistaren harribitxietako bat. Aizue, Atortxurrok pasa berri da, zuzenan eskaini egin izuen gainera, nogen beste ikusi zenuten, baita tremenda jauria ere, askok jarraitu ahal izan zenuten.